Hezkuntzaren aldeko mundu kanpainak gero eta leku gehiagotara heldu nahi du. Eta horregaitik, indarra hartzen ari da bere inpaktua areagotzeko. Indartu eta hasi nahi horretan, Eusko Jaurlaritzaren laguntzaz azken bi urteotan, Hezkuntzaren aldeko mundu kanpainaren Euskal Koalizioa, Mendebaldeko Afrikan izan da. Eta hainbat jarduera sustatu ditu Senegal, Burkina Faso eta Beninen. Bat eginez, eskualdeko Antzefa, erakunde afrikarrarekin eta hiru herrialde hoietako HMK-ko koalizio nazionalekin. Dendenek, kalitatezko hezkuntza jasotzeko eskubidea defendatzen baitute erakunde hoiek. Afrikan lau diagnostiko egin dira. 200 gora gizon eta emakumeri eman zaie prestakuntza. Laugarren, GJHA lortzeko tailerrak eskaini dira. Eta eskualdeko hezkuntza emantzipatzaileko esperientziei buruzko txosten bat idatzi da Rokarerekin batera. Euskadin berriz, hezkuntzaren aldeko mundu kanpainak hainbat ekintza egin ditu 15 ikastetxetan baino gehiagotan eta Euskal Herriko Unibertsitatearen 3 kampusetan. Bai eta etxeetan ere itxialdian zehar. Esperientzia horrek Euskadi eta Afrika lotu ditu. Eskualdeen arteko harreman horrek oso sinergia positiboak sortzen ditu hezkuntzaren alorreko erronkei aurre egiteko. Batez ere orain, COVID-19aren pandemiak agerian jarri baititu hezkuntza eskuratzeko orduan dauden arrakalak. Izan ere, ikasitakoak trukatuz eta herritarrak indartuz, sentsibilizatuz eta mobilizatuz bakarrik lortuko dugu kanpainarekin bilatzen duguna. Haur, nerabe eta gazteek defenda dezatela den denok kalitatezko hezkuntza jasotzeko eskubidea.